Egunon guztiei, zer modu zaudete? Hementxe gaude urtero bezala jaialdi hau disfrutatzeko. Aurten naturaz oinarritu gara mozorrak eta dantzak prestatzeko. Natura ezagutu guztion artean zainduko dugula. Jaialdiari hasiera emateko 3 urteko ipurtarri txikitxoak hurbilduko zaizkigu. Mugi garbotxo horiek igo daitezela eta txalo bero bat bera egitea.
Kontuz, euria hasi du, atera euritakoa, bestela guzti egingo gara. Jaso ditzagun txalo handi batekin 5 urteko ikasia da. Abestuko duzutan
Hirugarren mailako ikasleak direla uste dut. Kantu kolore urtaroak abesti polita eskainiko digute. Jaso ditzagun txalo handiekin.
Selecta. Entzuten dituzue txorien kantua? Zein politak diren, bosgarren mailako ikasleak dira. Mugitu egoak eta hurbil zaitezte zenatokira, txoriak txori, abestia abestu eta dantzatzera. Txalo eroa!
Seigarren mailako ikasleek natura zaintzea guztien esku dagoela erakutsiko dizuegu. Antzerki eta abesti batekin. Disfrutatu! Baso hartara, beren kotxeekin dena izorretzen hasi ziren. Airea, lurra, ura... Gizakiak beren zaborrekin dena kutsatu zuten. Basoan bizi ziren izaki bizi guztiek bizitza arriskuan jarriz.
kontutan hartu Azitxo eta bere lagunek erakutsi digutena. Guztiok batera natura izeneko abestia abestu eta dantzatuko dugu.
ikuskizuna amaitu da. Gustatu zaizue?